ilargilari lotuta, garai batian, ila dana egitezan ilargilari begira, ezta? Etxe bati nahi bali magendun, etxe horren etxia, hau da, etxe horren egitura, estruktura, zurezkua egiteko, noski, ilargilari begiratu behartzitzaion, ezta? Edozein etxe egiteko, ohi baten etxia egiteko, egurra egitura egiteko, edo gurdi baten gurtetxia egiteko, ontzi baten, itsasontzi baten etxia egiteko, egurrak bihertzuen hilbera motatakoak. Gogorrak nahi genitulako, iraupen luzekoak, oso zurrunak, ez gendu nahi mugitzen zianak, edo malguak zianak. Orduan hori danak hilbera motatze zian. Hilberan eta izardi gutxiena zeukaten garaian. Orduan, izardi gutxiak ekartzen duna da, egurraren egituran izardia dabilen tutu horiek txikiago, itxiago egotia, lignifikatuak, gogortuak egotia. Imaginatu, fosilizatzen bezala hasten dira. Gero hurrengo urtean berrik sortuko dialako, eta gaztiak izango dira, baina barrukoak geota gogorragoak. Orduan, guri interesatzen zaigu tutu horiek aldik eta itxienak izatea, eta gogorrenak. Imaginatu, etxe bati, utzi behar dion, zutabe bat. Gogorra, ez du malgua izan bihar, ez da mugitu bihar, ez da okertu bihar. Aldiz, hilgoran botako ditugu, malguak izatea interesatzen zaizkigun egurrak, adibidez. Imaginatu, gurdi bat balima daukagu eta belarrez bete dugu gurdi joi, eta etxeaino eman nahi balima deu, belar horri eusteko gainekua jartzen da. Gainaga edo gainekua edo, izen asko ditu. Egurrezko aga handi bada, gurdila dakan ezpata bati lotze zaiona, eta gero atzetikan tira egiten da. Eta orduan, ua komeni da malgua izatea. Orduan, pentsatze balima deu, maiatzian bota degun zuhaitz bat, imaginatu, izardi bete-betian dago, sasoi berriko izardi berrin, orduan, tutuak daude. Haundik, eta izardiz bete-bete egin da, blai egin da, bustik daude, bigoin-bigoina da. Beste adibide bat, pagua. Pagua zurtarako, zuegurretarako, botatzen da abuztun edo irailean hilgoran. Orduan, tutuak daude, zabal-zabal egin da. Hilgoran bota deulako gainetikan, oaindik handare, izardik gehiago eukiko du. Orduan, guk egur hori lehortzen degunean zua egiteko, tutuak zenbat eta hundiguak izan, errexago erreko da. Eta garra hundila emango du. Zuegurra, nahi bali madeu, garra gutxi ematen duna, baina brasa iraunkorra eukiko duna, botako dugu negu-neguan eta hilberan. Orduan daude, tutuak itxi eginda, lehor-lehorrak, eta orduan ez da hain errexibiliko haizia eta zuarez. Eta orduan, adibidez, aritza edo artia edo egur gogorrak botako ditugu negun